ariketa honetan berriz begira zer eskatzen digute. Esaten digute zenbat balio beharko du VB tensio horrek irteeran VO izateko minus 16,5 voltio. VO izateko minus 16,5 minus 5 voltio izateko zenbat jarri beharko dugu hemen. Ariketa ezberdin bat, baina prozesuak oso antzeko izan behar da. Hemen zer egin dezakegu? Hemen dikasi kalkulak egiten, ez. Ez. Beti bezala egin behar duguna da, sarreretatik hasi, konexio hauek hemen daudelako, zirkuito labur virtualarekin, sarrera impedantzia altu horrekin. Hemendik hasi behar geha, eraman behar dugu VB onutzaino eta gero hemendik bakanduko dugu. Vale? Orduan helburu bezala VO kalkulatzea beti. Irabazpena eskatzen duten ere bai, VO kalkulatu beharko du, eta kasu honetan nik uste dut argiena dela. Ia, aztertu dezagun pixkatxo bat, gure operazionalak egiten duenarekin, hemen ditugu 0 voltio. Eta berrelikadura negatiboa dugunez, 0 voltio horiek ere egon behar dira hemen. Hau dena izan behar da, 0 voltio. Beraz, hiru erresistentzia hauentzat, hiru muturra daude 0 voltiotara. Orduan, hau 2 voltio baldin bada, hemen 2, hemen 0, intensitatea kalkulatu ezakegu. Beste bere bai, tensio hau ezaguna, hau 0 voltio, kalkulatu ezakegu. Eta hori tontakia baita izan behar da, UV-biken 0 zati resistentzia o intensitatea. Eta gero hemen Kirchhoff egiten badegu, intensitate guztiok etorri behar dira nutza, elkartu behar dira, batu behar dira hirurak, eta hemendik ezin diren ezean, denak batuta joan behar dira hemendik. Bale, hori da prozesua jarraitu behar duguna. Nik uste bat. Ja, hasi daitezen beti bezala. Esan bezala, ia hemen 0 voltio ditugu, hemen ere 0 voltio izan behar ditugu, daudela nodo haundi honetan. Bale, orduan 0 voltio baldin baditugu hemen, intensitateak marrazten baldin baditugu, marraztu behar ditu denak norabide berdinarekin, iazpi bi, iazpi iru, denak izan behar dituzte hemen 0 voltio eta 0 voltio. Orduan, plus minus baldin badaukagu hemen, egin dezakegu eta denak kalkulatu. Adibidez, I bat, iazpi bat izan behar da. 2 voltio, ken 0, zati amarka. 2, ken 0, zati amar, bider, amar ber, iru. Orduen, hau izan behar da, 2 miliamper 0,2 miliamper. Zuzenean kalkulatu ezakegu, hau 0 delako. Honi esker, zirkuitu labur virtualari esker. Iazpi bi kalkulatuko dugu berdina, naiz eta orain UV2 ez ezaguna izan, baina horrela xeutzi behar dugu, parametro bezala. Iazpi bi da UV2 ken 0 zati 20.000, 20K. Eta horrela xeutzi behar dut. Eta iazpi iru izan behar da, minus bat ken 0 zati 50.000. Minus bat ken 0 zati 50.000. Edo 50K. Eta hau da, ia, bat, zati, 50, bi, iru. 20 mikroamper, negatibo, beti azten zait, zein bata. Minus 20 mikroamper, negatibo, hau, minus bat delako. Bale, orain egiten dut izte, hiru intensitate hauek begira. Elkartzen dira nutza, eta hemen batu egin behar dira. Iazpi lau adibidez. Iazpi lau, Kirchhoff kontuan hartzen badegu, izan behar da, hiru hauen batura. Iazpi lau da, I bat, gehi iazpi bi, gehi iazpi iru. Kalkulatu ezaketez, ia, 0,2 dira 200 miliamper. Hemen 20 miliamper, orduen batuta, 180 mikroamper, edo 0,18 miliamper izan behar dira, hauen batura, hau gehi iazpi bi. Iazpi bi da, UV2 zati 20.000. Eta hori, bat zati 20.000, zenbaki bezala jarri dut, 50 mikroamper, edo 0,05 miliamper, 0,05 miliamper, bider, amar ber minus iru, bider, UV2. Vale? Egin dudana da, bat zati 20.000, zenbaki hau bezala. Eta hemen jarri dut miliamper hauek, baina jarri behar dut beti bezala miliamper. Vale? 0,05 miliamper, bider UV2. Hau da iazpi lau, dagoela UV2-den menpe. Vale? Orduen, iazpi lau, hemendik ezin da joan, honek ez diolako utzi behar, resistentzia hundi honek ez diolako utzi behar, beraz, hemendik etorri behar da,
Eta mendik pasatu behar da norabide honekin, eta balio berdinarekin, plus minus horrelaxe eraginez, hemen 0 voltio izan da, beraz, honi ohm egiten badiogu, egiten badugu ohm honi, nutzaren kartzen badugu ohm egiteko, izan behar dugu, ia, 0 ken VO, 0 ken VO, minus 16,5 nahi ditugula, zati berrogeita hamar mila, edo berrogeita hamar K, hau da, kalkulatu dugun intensitatearen balioa. Iaz pilau, dala hau. 0,18 miliamper gehi 0,05 bider amar ber minus iru bider VB. Vale, eta gauzak horrela mantendut minus iru eta iru eta bar, pues, eragiten du hau joatea, hauekin, eta orain egin dezakeguna da, ja, hau, berrogeita hamar untza pasatu, eta hau geratzen zaigu 16,5 berdin. Ja, 0,18 bider berrogeita hamar. Ia mutikoa, 0,18 bider berrogeita hamar, berdin, bederatzi. Bederatzi garbia, gehi 0,05 bider berrogeita hamar, 0,05 bider berrogeita hamar, hau da, 2,5, gehi 2,5 bider VB. Eta orduan VB bakantzen badugu hemendik, VB izan behar da, 16,5 ken bederatzi, 7,5, 7,5 eta 2,5 zazpian, hau geratu berzaizkigu, iru voltio ez, bai, 7,5, iru voltio, hau da, VB, iru voltio izan beharko da, hau da, iru voltio jarri beharko ditugu hemen, iru voltio ipini beharko ditugu hemen 16,5 izateko. Ados, aurrera.